Bueno, esan proiektu honetan siniste dut, urterik urtera hasten doa, gure proiektua da, bertoko proiektu bat, eta nik uste dut, bai Muresen aldetik eta ni aldetik, nik uste dut oinarri onak jarriko ditugula etorkizunari begira, eta nik uste dut proiektu honetan, aurrerapauso handia emango dela etorkizunari begira. Taldeak esan apurka-apurka joan da, sendotzen, eta zesanik ez azkenengo denboraldi hau, egin da bena, nik uste dut jaso gauza garrantzitsuak egin da bezala, eta niretzako ere hori ikuspuntu garbi bat izan da bertora bueltatzeko eta apustu garbi bat egiteko Muresagandik. Niretzako helburua da Beñat Itxosti berriro bueltatzea, lehengo mailara, eta ahalik eta garaipen handinak eta gehien lortzea niretzako eta baita alderantzako ere bai, gazteak ere hasten doaz, eta nik ere hori nire pixkat esperientzia lagundu nahi diet, eta gazteak ere hasten joan nirekin batera, eta baina zut, gustatako zitzaidan berriz lehengo Beñat Itxosti berriro ikustea. Guretzat benetan oso garrantzitsua da Beñat Itxostikin datorren urtean eukitzea. Txirrindulari, euskaldun artean ikuste dut ia onena, eta benetan asko espero du begaz. 2 urte txarrak eduki ditu, baina hemen gurekin batera espero dugu benetako Beñat rekuperaitia eta berarekin gauza politia lortzea.